Hori da. Bezala, aurtengo udazkenean Euskaraldiaren 3. edizioari ekingo diogu. Euskaraldian, hau bizi eta belarri prest roletan arituko diren herritarrez gain, era guztietako entitateak ere parte hartu ahal izango dute aurtengoan, ariguneak sortuz. Eta hain zuzen ere, hori da gaurko ekitaldiaren helburua. Entitateek Euskaraldian izena emateko edo beren parte hartzea berresteko aukera zabalik dutela, aipatzea, azaltzea, eta ariketa hori nola egiten den ezagutzea. Horretarako, gure artean ditugu Euskaraldiko koordinatzaile Goiatz Urkijo eta Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikarako sailburu Bingen Zupiria. Zuena da hitza. Txalotu ezakezue bai. Euskaraldiaren 3. edizioa egingo dugu aurten. Bai, pizte hemendik ez. Badago? Listo. Orain bai, barkatu. Beno, Josunek ondo esan duen bezala, Euskaraldiaren 3. edizioa egingo dugu aurten. Gaur, 6 hilabete barru, azaroaren 18an, berriro ere hasiko da ariketa, eta abenduaren 2 arte luzatuko da. Aurreko edizioaren baldintza zaien ondoren, kalea hartzeko, gizarte aktibazioa areagotzeko, eta euskararen erabilera zabaltzeko aukera izango dugu. Beraz, 3. edizio hau, edizio garrantzitsua izango da. Eta hau horrela izan dadin, batzordeak lanean daudeia da. Herrietan Euskaraldiaren 3. edizioaren aurkezpenak egiten. Udaberrian prestaketa lanei ekin diogu eta entitateekin ere lanean gabiltza. Hizkuntza ohiturak astintzen eta euskararen mesedetan pausoak ematen jarraitzeko. Eta udazkenean ahobizi eta belarri presten prestakuntzari ekingo diogu. Hau da, Euskaraldiaren 3. edizioak iraungo dituen 15 egunetan zehar, bai entitateen eta baita norbanakoen hizkuntza praktikatan aldaketak eragin eta euskararentzat espazioak irabaztea izango da helburua. Gaurko ekitaldian, tamaina eta mota guztietako entitateek Euskaraldian nola parte hartu ahal izango duten azalduko dizuegu. Baita, izen ematea nola egin ahal izango duten, edota aurreko edizioan parte hartu zutenek nola berretsi ahal izango duten haien izen ematea. Entitateen gaian bete-betean sartzeko eta gehiago luzatu gabe, Bingen Zupiriari emango diotitza. Egunon guztioi, egunen lehenengo eta behin, Gasteizko udaleko ordezkariari, eta Arabako Foru Aldundiko ordezkariari, eta egunon baita ere topaguneko adiskide guztioi. Egunon zuei ere, kazetarioi, eta egunon gaur hemen arigune ez hitz egin behar dugu, eta ariguneen esperientzia ekarriko deguzuen adiskideoi. Hasteko atzera begira jarraiko naiz, eta orain dela 2 urteko egoerari begiratuko diot. Euskaraldiaren 2. aldia, 2. edizioa 2020ko azaroan egin genuen. Momentu komplikatu batean izan zen, baina hala ere egitea erabaki genuen, eta gainera ordurako pentsatuta geneuzkan zenbait gauza berri indartzea eta indarrean jartzea erabaki genuen. Aurreko aldiarekin
konparatuta izan zuen berrikuntza nagusi bat. Lehen Euskaraldian dei egin genien herritarrei, Euskaraldian parte hartu nahi zuten herritarrei, rol bat aukeratu zezaten. Belarriprest edo ahobizi izan zitezen eta rol horiekin konpromiso bat hartu zezaten. Bigarren, Euskaraldian, 2020koan, beste pausu bat eman genduen. Eta herritarrei ez ezik, elkarteei ere gonbite bat egin genien, guneak identifikatu zitzaten. Euskaraz, modu normal eta errez batean, euskaraz hitz egiteko guneak aukeratu zitzetan. Izan zitezkeen elkarteak, izan zitezkeen enpresak, izan zitezkeen kirol taldeak, edozein eratako elkarteak gune deitu genien, eta euskaraz aritzeko guneak bezala identifikatu genituen. Gonbitea zen, elkarte hauek gogoeta egin zezatela, beraien hizkuntza praktikei buruz, eta aztertu zezatela, eta gogoeta egin ondoren konpromisoa hartze zatela, aukerak eta baldintzak betetzen ziren kasuetan arigune bihurtzeko. Eta zeintzuk ziren baldintza horiek? Inor alde batera eta inor kanpoan utzi gabe, euskaraz komunikatzeko modua egotea. Horretarako behartzen euskaraz hitz egin eta ulertzeko gaitasuna zuten pertsonak, eta horretarako behartzen hitz egiteko gaitasunik ez izan arren, ulermenaren bitartez euskarazko konversazioak edo konversazio elebidunak posible egingo zituzten pertsonak eta guneak. Eta hori izan zen, bigarren euskaraldiko kontzeptu berria eta nagusia, ariguneak. Eta horri buruz hitz egingo dizuegu gaur Goiatzek esan duen bezala. Beraz, aurten ere proposamena horixe da. Praktikak egin ahal izateko, hizkuntza praktikak egin ahal izateko, identifikatzea euskaraz normal konportatzeko moduko guneak. Bakoitzak bere tokian, hori bai, taldetxo bat behar da. Izan leike lantokian, lantegian edo lan jarduerak egiten ditugun tokian, izan daiteke edozein motatako elkarte batean, izan daiteke kirol elkarte batean, izan behar du taldetxo bat bilduko den gune batean eta izandako baldintzak beteta. Bigarren euskaraldi hartan zailtasun milaka entitate batu ziren ariketa hartara. Eta praktika eredugarriak egon ziren. Kirol taldeetan, enpresatan, erakunde ezberdinetako sailetan, dendetan eta gizarte eragileek osatutako taldetan. Eta sarreran agurrean esan dizuedan bezala horietako batzuk eman ditugu eta jarraian emango digute euren testigantza. Baina bat ere badauka kontu honek. Gogoan daukagu denok, ze urte komplikatua izan zen 2020a, eta euskaraldia ospatu genuen hilabete haietan pandemia modu gogorrean genuen presente, zailtasunak zauden harremanetarako, eta gainera arigune izateko borondatea zuten elkarte askok eta askok ez zuten aurrez aurreko jarduerarik izan eta beraz arigune bihurtzeko baldintzarik etzan bete. Baina ura da gaur berreskuratu nahi duguna. Orduan gaurko ekitaldi honen bitartez gonbite bat egitera gatoz. Batetik, 2020ko euskaraldian arigune izan ziren gune horiek gonbidatu nahi ditugu berriro ere konpromisoa berretsi dezaten eta bat egin dezaten rol horrekin hirugarren euskaraldi honetan. Eta bestetik, zehatz 2020ko esperientzian parte hartzerik izan ez zutenei ere gonbitea egiten diegu berriro ere orduan adierazi ziguten borondate hori gauzatu dezaten. Eskatzen duguna da, arigune izan daitezken gune horietan lehenengo eta behin gogo eta egitea ikusteko posible den gune hori sortzea. Eta bigarrena eskatzen duguna da konpromisoa hori egiteko. Eta zenbait tokitan, batez ere egitura hierarkikoak dauden tokietan eskatzen duguna da, baita ere, erakundearen ezagutza eta konpromisoa horrek egingarriagoa eta bideragarriagoa egingo duelako praktika hori. Beraz, hori gaurko gonbitea. Pentsa dezagun arigune horietan,
identifikatu ditzagun bakoitzak dagoen tokitik non aurkilezakeen arigune bat, edo bi, edo hiru, izan daiteke bat lantokian, beste bat lagun artean, beste bat fanfarrean edo dantzataldean, eta bakoitzak ahalduen neurrian eta ahalduen bezala egin dezagun pausoz pauso bide hori. Ariguneek erakutsi ziguten duela 2 urte han sortzen ziren dinamika horiek mantendu egiten zirela denboran zehar. Eta beraz, euskara gehiago erabiltzeko, aukera gehiago eta gehiagotan sortzen zela, urte hartako lemak esan zuen bezala. Beraz, aurtengo euskaraldi berri honen aurrean, gure partetik, gonbitea, eta orain hurrengo hitzetan emango ditugu azalpen gehiago, nola jokatu beharko genuken eta zer egin beharko genuken. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko Goiatz eta Bingen, hor deialdia, gonbitea, zabalik dago, deialdia Goiatzek ondo esan duen bezala, mota eta tamaina guztietako entitateei egindako gonbitea da, euskaraldia badator beraz, ariguneak sortu edo martxan jarri eta egin bat euskaraldiaren proposamenarekin. Hala egin zuten aurreko edizioan parte hartu zuten hainbat eta hainbat entitatek, eta hain zuzen ere horietako batzuei eman nahi diegu gaurkoan hitza, entitateak dielako gaurkoan gurean protagonistak. Aurrera bideoa mesedez. Euskaraldian lehenengo edizioan parte hartu genuen individualki, bakoitzak erabaki zuen ea ahobizi edo belarri prest izan nahi zuen, eta gero bigarren edizioan parte hartu genuen arigune bezala. Ikusten genuelako egin genezakeela banjen aldetik euskaraz gehiago. Taldearen partetik arigune izatea ekarri digu nahiko lanketa, ze pertsonekin hartzen duzunean ohitura hizkuntza batean egiteko, beste hizkuntzara aldatzeko egin behar duzuna, kontzientea izan behar da eta askotan zaila. Eta orduan izan da interesgarria eta nik uste lortu dugula harreman asko euskaraz mantentzea. Saiatzen gara guztia euskaraz egiten, baina hori ez da errealitatea dena euskaraz egitea, eraz gutxienez saiatze hori handiagoa izango da gure artean mantentzeko gehiago harremanetan euskara. Zerbitzua izan behar du zure reflejo bat, zure ispilu bat, orduan euskara nirea da, ni naiz, euskara ez, nik esatet, ni egunero hain naiz, orduan ni kanpaina ia egunero ez, baina bestetik ere onartzet, agian kanpaina hoitan sartzen den jendea edo parte hartzen duen jendeak, ikustea edo jakitea non egin dezaken edo non entzun dezaken ere lagungarri izan daitekela. Aurten hori, arigunez eta doa, kanpaina, eta ni prest, pagotxa prest izango da, urte osoan den bezala, baina jakinien gainen izan dezala jendeak, hori, parte hartuko dugula, eta hemen gune bat daukatela euskeraz aritzeko, lasai eta inongo konplexuik gabe eta gustora, goxo. Aurten arigune bezala parte hartuko dut euskaraldian. Uste dudalako, jendeak beharra duela eta jende askok nahi duela terapia bat egin edo joatea espazio bat non zabaltzen zaren guztiz eta zuri buruz hitz egiten duzun, hitz egitea ziur sentitzen zaren hizkuntzan, ez? Orduan, batzutan gure buruan esaten dugu, ez naiz gai, baina ez dugu probatu. Ez duzu probatu, ez dakizu gai zaren ala, ez? Euskaraldian esaten dizute, probatu eta gero ikusi. Orduan, nik uste dut, ondorio bezala atera alduzula, ala, gai izan naiz. Ni ez da jungo euskaltegira, ez da. Baina, poliki kostauta dau. Baina, euskara poliki, segi eta segi gurrea. Ointxe ikusi duguna da, herri mailako entitate txikien ordezkaritza bat, ezta, bideo honetan jaso duguna. Gaur goizean gurekin egoterik ez dutenak izan, baina bai nahi izan dugula euren ahotsa helarazi nolabait. Asko izan zirelako, bigarren edizioan parte hartu zuten mota horretako entitateak. Hau da, herrian ditugun elkarte, talde, enpresa, profesionalak, eta haiei esker,
hainbat eta hainbat espazioetan euskaraz lasai aritzeko aukera izan genuelako. Haiekin batera, herria gainditzen duten eremuetan aritzen diren entitate handiak ere izan ziren. Zan dugu, tamaina guztietakoak, ezta? Handiak ere bai, eta entitate handi horien ordezkaritza bat badugu hemen gaur, gurekin hemen Gasteizen, beraiei emango diet bada hitza Euskaraldiaren testu inguruan eman dituzten aurrera pausuen berri eman dezaten. Banoa pixkat euren ibilbidetxoa aipatzen eta bazoazte igotzen egoltzaran erekin batera, bale? Bai? Bagoaz, Oreka IT, SAP teknologia kudeaketan adituak dira eta 90 profesionaletik gorako taldea dago entitate honen atzean. Araban, Nafarroan eta Bizkaian dituzte egoitzak. Osatek osasun sailaren menpeko Eusko Jaurlaritzaren sozietate publikoa da. 1982 urtean jaio zen irudiaren bidezko diagnostikoan erreferentzia bilakatzeko. Medicus Mundi Bizkaia elkartea 1976an sortu zen eta Bizkaian kokatua dago, Bilbon, 5 langile ditu eta hegoaldeko herrietan beste 6. 332 bat bazkide ditu eta urtero, bai Bizkaian eta bai hegoaldeko herrialdeetan, 10.000 inguru pertsonekin edo pertsonentzat lan egiten du. Gaztedi rugby taldea. 1977tik Gasteizen eta Araban kirol honen praktika eta gozamena bermatzen duen 100 kidez osaturiko komunitatea da. Albaitaritza S.A. 38 urte nekazari eta abeltzainei genetika eta kalitate handiko produktuak eskaintzen. 6 salmentagune eta merkataritza sarea Espainia eta Frantziako estatuetan. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa Mondragon Unibertsitateko Ingenieritza Eskola da. 264 langile, lanbide heziketa, gradua, masterra eta doktoretza programa kokatuan hartuta 2603 ikasle. Eta urtean zehar, etengabeko prestakuntzan 2287 profesional pasatzen dira bertako ikastaroetatik. Urtero, 200 proiektu inguru garatzen dituzte Euskal Herriko enpresekin. Hauexek, gure enpresa handiak eta orain zuena da hitzartea. Orekan euskara talde bat daukagu, Eureka deitzen da, eta euskararekin zerikusia daukaten hainbat ekintza prestatzen ditugu gure lankideekin. Orduan, Euskaraldia enpresa moduan parte hartzearena oso interesgarria iruditu zitzaigun eta taldean erabaki genuen parte hartzea. Azkenengo urteetan Orekan jende berri asko sartu eginda eta Euskaraldiak lagundu zigun Euskara nor dakiena identifikatzera. Eta horretaz gain, Euskaldunen artean Euskaraz hitz egiteko ohiturarik ez zeukatenak ohitura hori aldatzeko. Are gehiago gaur egun hainbat bilera teknikoak orain batzuk egiten dituzte euskaraz. Hartu lekua, bai, txalo bat, berarentzat, eskerrik asko. Osatek. Egunon. Nolabait denboran sinkronizatuta gatoz, Osatek eta Euskaraldia, izan ere gure lehenengo euskara plana martxan jarri zelako Euskaraldiaren lehenengo edizioarekin batera, 2008ko amaieran. Eta orain arteko edizioetan, Euskaraldia izan da guretzat ezinbesteko bultzada bat, eta badakigu aurrerantzean ere hala izango dela, eta ezinbesteko bultzada izan da 3 planotan, Lehenengoa da, bultzada izan dela langileak ahalduntzeko, erabileran ahalduntzeko, alde batetik kanpora begira, herritarrekin eta pazientekin, eta beste alde batetik langileon artean ere bai, Eta, azken edizioan adibidez, 2 harigune sortu genituen, eta 40 langilek baino gehiago parte hartu zuten, Eta gero, parte hartu zuten langile horiek esan zuten, 2 aste horietan zehar, igarri zutela, euskara gehiago erabili zutela. Beste plano batean, bultzada bate da Euskaraldia guretzat, entitateen arteko elkarlana sustatzeko,
egoitza nagusia daukagu Bilbon Bizkaia plazako eraikinean, eta hor hainbat sozietate publiko gaude, eta azken edizioan aprobetxatu genuen elkarlana egiteko eta elkarrekin ekintza batzuk egiteko Euskaraldiari ikusgarritasuna emate aldera. Eta hirugarren planoa da, bultzada dela guretzat Euskaraldia, konpromiso pertsonalak hartzeko, eguneroko aldaketa txikiak ere egiteko. Langile batzuek esan ziguten, eta tartean gure zuzendari gerenteak esan zigun, berak erabili izan duela edo aprobetxatu izan duela Euskaraldia, bai lanean eta bai lanetik kanpo eguneroko harremanetan Euskara gehiago erabiltzeko. Eskerrik asko. Egunon, lehenengo eta behin, eskerrak emon gure, ezta? Gaur hemen egoteagatik Medicus Mundi, baina ez bakarrik horregaitik. Nik uste dut Euskaraldia ekimen bera sortzea gaitik bai, gizarte bezala nik uste dut eskerrak eman behar digula. Medicus Mundi izan da nazioarteko lankidetzan lan egiten duen elkarte bat, eta osasun arloan gainera, lehenengo Euskaraldia sortu zanean, egia esan oso hausnarketa poli bat sortu zala elkartearen barruan, ezta? Lankidetzan lan egiten dugunak nahiko txapa gara. Eta orduen, hausnarketa oso sakonak egiten ditugu beti mundua konpontzen eta mundua konpondu gura. Eta konturatu ginen, guk lan egiten dugun hegoaldeko herrialdeetan, hizkuntza txikitu asko dago zala, Katxikel, Ixil, Man, jentearekin lan egiten dugula, eta oso interesantea iruditzen jakula euren kontekstua eta gero gurean erdera utzean iaia hitz egiten gendula gure batzordetan eta gure elkartean. Eta Euskaraldia izan zen, primerako, komila artean esango nuke, eskusa bat euskera gure elkartean egunero erabiltzeko, ezta? Eta konturatu ginen, hauela hago bizi asko, baina belarri prest asko, baino askoago euela elkartean. Eta gure bazkideen artean badanetatik dago. Euskalduniztunak, ez direnak, euskalzaleak ez direnak. Eta egia esan, aurreko ekitaldian arigune bihurtu ginen, eta nik uste dut oso ilusio handiarekin hartu dugula elkarte bezala, eta orain naturaltasunaz egiten da hitz euskeraz. Bai batzordeetan, bai bolondresekin, bai edozein tokitan. Ez da bakarri lehen egiten genduna, nik esaten dudana, Medicus Munditik agertzen den guztia euskeraz eta erderaz egiten da, baina gero erderaz bakarrik irakurtzen gendun, oin erabilera egiten da. Eta gaur honantza bidean bukatzeko kartel bat ikusi dut, mural bat ikusi dut, eta egia esan ikusten dut nina zela bakarra irakurtzen dodanak aletik ikusten dodan guztia, eta irakurri dut eta jartzen dau. Bakarrik gure lurra maite badugu, maite ditzakegu beste lurrak. Eta esan dut, guztiz aproposa, ez da bakarrik gure hizkuntza maite badugu, izango du Medicus Mundi Bizkaiak beste herrialde batzutako hizkuntzak maitatu eta errespetatu, ez da? Eskerrik asko. Api, egunon, eskerrik asko gonbidatzearren. Ni gaztedin 14 urte daramatzat jolasten eta urte guzti hauetan izugarri hasi da gure kluba. Hasieran ume txikia ginenak lagun guztiekin joan ginen jolastera, jende nahiko ez daukatelako, eta aldiz orain igual kategoria bakoitzan bi talde ditugu. Eta taldea hasi den moduan, euskararen erabilera asko areagotu da, individualki beti egon gara pertsonak euskaraz hitz egiten, baina gaur egun entitate moduan eta antolakuntza moduan euskara ere sustatzen da. Hortarako, hainbat proiektutan parte hartu izan dugu, eta hasi ginen korrikarekin, gero soziolinguistika klosterrarekin ere lan egin dugu, emun elkartearekin, eta lan guzti horiei esker, orain badaukagu bekaduna den pertsona bat, gazte diren kanpo komunikazio guztiak euskeraz eman ditzan arduratzen dena, ez? Eta, hori proiektuei dagokienez, eta orain euskaraldiarekin lotuta, esan barra dago behar bat identifikatu genuela, batez ere ikusitan nola entrenatzaile gehienek ez ekiten euskeraz, eta orduan ari gunea sortzeak lagundu digu jende euskalduna identifikatzen, euskaren aldeko apustu egiten duen jendea identifikatzen, eta honekin baten nahi duguna da gure ume eta gaztetxoekin euskeraz komunikatzea eta entrenamendu guztiak euskeraz eman ditzagun. Eta amaitzeko esan nahi nuke gure zutabe funtsezkoena errugbian errespetua dela, eta gaur hemen euskararekiko errespetua ere aldarrikatu nahi nuke. Eskerrik asko.
Egunon, albaitaritza ikusten dut askoz tikiagoa dela. Niko izut pixka berago, bai. Bai. Bale, guk ohituta gaude, lehendabiziko harretan nola egiten dugun lehendabiziko komunikazioa, jarraitu horrekin ez gara gelditu hor pensatzen, besteak ere jakiten aldutela, ulertzen aldutela, orduen 2008an gustora egin genuen txapajarri baita ere solastu gehiago, idatzita ere, eta orduen pentsatzen dugu aurten ere hobekiago joango garela, zergatik kanpoara begiratzen, ikusiko ditugula, jente gehiago, zergatik dendatara, lehen ez ziren etorri horren beste jende, eta orduen ikasiko dugu orain ere zerbait. Seguro baiet. Eguardion, Mondragongo Eskola Politikoarentzat Euskaraldia auzpoa da. Euskararen erabilera egotzeko auzpo potente bat. Zer lortzen du? Euskara ardaz duen ekimen honek jende asko inplikatzea eta motivazio maila handia izatea. Eta jende asko daukazunen eta oso motivatu dagoenean gauza asko den daitezke. Esan behar dago behin bukatuta gero, izan genituen 79 harigune eta 200 lankide inguru parte hartzen, eta behin bukatutakoan, handikan urte betera, lorpen maila mantendu egin genuen, aurtengo falta dugu neurtzea oraindik, baina bai garrantzitsua izan zen, talde horietako batzuk goze geratu zirela gauza gehiago egiteko, eta besteak beste gu kooperatiba gera eta kontseilu soziala. Eta horrek indarra handia daka erakunde kooperatiba batean. Horan, talde batzurekin jarri genduen martxan harigunetik arnazgunera proiektua. Non, izena dion bezala, helburua da harigunea arnazgune bihurtzea. Metodologia bat planteatu genduen eta hor ari gera lantzen, ikasten eta emaitza batzuk ere lortzen. Eta hori txe. Mila esker danoi, benetan ilusioa pizten du zuen hitzoiek entzuteak, ze ez da bakarrik egin duzuen hori dana kontatu diguzuela, baizik eta aurrera ere jarraitzeko asmoa daukazuela, konpromezua, eta horretara gatoz gaur hemen, ezta? Ikusten duzuen bezala, Euskaraldian parte hartzen duten entitateen aniztasuna ikaragarria da, hau lagin bat besterik ez da, eta zuzen ere, tamaina eta mota, lehen ere aipatzen genuen hori, ezberdinetako entitateetan sortzen diren harigune hoiei esker, Euskara espazio berriak irabazten doa poliki-poliki. Eta horretan jarraitzeko tresna izan nahi du Euskaraldiak. Gaurkoan hemen entzun ditugun testigantzek agerian utzi dutelako besteak beste entitateentzat baliagarria den tresna eskaintzen duela Euskaraldiak. Hemendik gonbidapena beraz, Euskal Herriko entitate guztiei Euskaraldian parte hartezaten izen emateko epea zabalik baituteia da. Aurrera bideoa. Aurten hitzaren eta ekintzaren urtea izango dela, iragarri digutenez, hitzetik ekintzetara pasako gara, ezta? Izan ere orain, entitateen izen emateak beraiekin dakartzan herritasunak azaltzeaz gain, entitateek egin beharreko prozesua ere erakutsiko digute. Importantea, horretarako datozela mesedez, Euskaltzaleen Topaguneko presidentea Kike Amunarriz eta Euskaraldiko koordinatzaile Goiatz Urkijo. Txalondi bat beraientzat mesedez. Eskerrik asko.
Urrats askoren gehiketak aldaketa handiak sortu ditzakela sinisten dugu. Eta horixe da Euskaraldiak egin nahi duen ekarpena. Herritar eta entitate askoren urratsekin euskararentzako aukera eta espazio berriak sortzea, alegia. Aurten, entitateen izen ematea erraztea izan dugu antolakuntzatik izan dugun helburuetako bat. Horregatik, prozesua bera erraztu nahi izan dugu. Alde batetik, orain arte Euskaraldian parte hartu ez dutenek, euskaraldia.eusen sartu eta galdetegi erraz bat beteta eman ahalko dute izena 3. edizio honetan. 2. edizioan izena eman zuten entitateei, ordea, parte hartza berrestea eskatuko diegu. Eta azken hau, izen ematea berrestearena, hain zuzen, Kike Amonarrizen laguntzarekin orain erakutziko dizuegun prozesua izango da. Aurtengo berrikuntzetako bat izango baita. Prest, Kike? Bai, bueno, niri esan didatez, Kike egiten bali modu edo zeinek egin dezake, hori da, hori da kontua. Orduan, ez dakit ikusi behar dugun hor, bai, ez? Hemen jarrita da. Bueno, bitartean esan, ze ederrak esan dituzuen hitzak, eta ze kontzeptu indartsuak entzun ditugun zuen hitzetan, Osea, entzun ditugu ilusioa, entzun dugu eraginkortasuna, entzun dugu motivazioa. Uste dut aurtengo Euskaraldian jabetu behar dugula, horrelako zenbat esperientzia sortu da, eta zer nolako indarra, ilusioa sortzen duen Euskaraldiak, daukagun artefaktu indartsu honek. Eta espero dezagun hori. Aurreko Euskaraldi mugatuaren ondoren, bau izango dela Euskaraldi indartsu bat, eta nik orain egingo dugan bezala, berretsi, jende askok berretsiko duena, baina arigune berri asko ere izango dugula. Orduan, hemen ikusten duzue, ona sartutakoan, aurretik arigune izandakoek, ikusiko dute, bere datuak, ez? Kasu honetan, Info Euskaraldia pasatzen dugu, eta hemen esaten dugu, sartu. Eta, sartu esandakoan, batzuetan, sartu egiten da. Hori da. Kasu honetan, gure datuak azaltzen dira, hemen, ikusiko dut, Euskaltzaleen topagunea, eta hemen daukagu sektorea. Hau da, datu batzuk sartu behar ditugu. Hori da. Hemen editatu behar dugu, ez? Hori da. Ikusten duzuen moduan, aurreko edizioan emandako datuak agertuko dira jada gordeta, baina 3 datu berri sartu beharko ditugu berresterako prozesu honetan. Eta horiek dira sektorea. Kasu honetan, gureak gizarte mugimendua izango litzateke, kide kopurua hemen sartuko duguna da, topaguneak entitate gisa dauzkagun personak, 30 bat inguru, gutxi horrela jarriko dugu, eta nik uste dut hemen kontakturako telefonua eta eragin eremua. Eta gure kasuan izango litzateke herriz gaindikoa. Kasu askotan izango da herrikoa, eta beste kasu askotan herriz gaindikoa. Kasu honetan aldaketak egin da, importante izaten da aldaketak gordetzea, batez ere ondoin baldin badira. Eta orduan hemen ikusten dugu ja, Euskaltzaren topagunea, gizarte mugimendua da, 150 kide kopurua, herriz gaindikoa, kontaktuko persona, telefonoa ez da nerea, beraz ez apuntatu, eta listo. Eta gora egiten baduzu, agertuko da, hor berdean agertzen den mezu hori da, ondo berretsi dituzuela datuak, eta hori agertzeaz gain, e-mailean ere jasoko duzue baieztapena, importantea, pausu hori ondo egin dugun edo ez jakiteko. Hori da. Eta ondoren, falta zaigun gauza bakarra izango da, egoitzen atalean, aurtengo ariguneen datuak eguneratzea, kasu gehienetan aurreko edizioko kopuru berdinak ez direlako izango. Eta hemen, esate baterako, jarriko genuke burlata, jarriko dugu. Jarri dut, ez? Bai, haizuen, Haizuen hemen. Tukutu.
Horrela zegoen, ez? Horrela utziko dugu. Bale. Horrela utziko dugu, ikusteko, lurraldea, Bizkaian daukagu, Durango ondo da, hau jarrita da, eta hoi da, hemen harigune kopurua, kasu honetan jarriko ditugu bi gela daudelako, kide kopuru totala, gutxi gora bera, jarriko dugu 18, kontakturiko persona jarrita dago, telefonoa ere bai, eta beraz, eguneratu ingo dugu, eta normalian eguneratu egiten da. Holan, gure datu berriak, 3. ediziorako datuak berretxita geratuko lirateke, baina gogoratu hau egin aurretik, prozesu hau egin aurretik, datuak eguneratu aurretik oso garrantzitsua izango dela, eta bingenek azaldu du, aurreko hausnarketa hori egitea, azterketa egitea entitate barruan zenbat harigune dauden, zenbat kidek parte hartuko duten, eta behin hori, azterketa hori eginda, izen emateko momentua helduko da. Izen ematea egin ondoren ere, garrantzitsua izango da beste pauso bat ematea, prestakuntzarena alegia, ariketarako prestatu egin beharko gara. Aurten, gainera, prestakuntzari garrantzi handia eta berezia eman nahi diogu. Gure helburuetako bat, hain zuzen ere, hori izango delako, ariketa sakonago eta erosoago egitea. Eta noski, honetarako, baliabideak, aholkuak, tresnak zuen esku jarriko ditugu. Beraz, jarrai dezagun bidea egiten, hemendik eta Euskaraldira arte, badator hitzez ekiteko garaia. Eta orain, zuena izango datzan da, galderetarako tartea zabalduko dugulako, eta horretarako bingen, eskertuko genizuke gurekin oholtzan bat egingo bazenu, galderaren bat balego, gurekin batera erantzuteko. Orduan, galderarik egin nahi baduzue, oraintxe da momentua. Okerezpenago 8.000-aren bat izan ziren. Ados, besterik ez bada, eskerrak ematea, menoltzan gauden guztion izenean, ona bertaratzeagatik, eta ondo izan, eta animo prestaketa lanekin.